edo kantuka, ezta? Epeak solapatu egiten dira noski, ezta? Eta harrigarri bada ere, espezie baten barruan ere bai. Bueno, entzuten nahi naiz, eta egia esan da ez naiz oso ondo klaratzen zertaz ari diren. Entzun gaia luzea danean, eta gaia ez badut ezagutzen, edo iska komplikatua danean, erabili ditzakezun teknika pare bat landuko ditugu programazio honetan. Lehenik eta behin oso teknika sinplea. Hauxe, irakurri ondo aurkezpena, eta saiatu situatzen zertaz hitz egingo dizuten. Horrek ematen du tontakeri bat, baino asko lagunduko digu. Irakurtzen badu, adibidez kasu honetan, fenologia eta ornitologia, zertaz haituko dien ideik ez. Baina ornitologia irakurrita, nek badakit, gutxi gora bera, naturarekin eta batez ere txoriekin, zer ikusirik duela entzungo dugunak. Ez dakit oso ondo zer izango da, baina zerbait badakit. Horrek asko lagunduko dit, ideia horiek eukitzea entzuten hasi baino lehen asko lagunduko dit. Horretaz gain, entzun gaia oso luzea denean saiatu hitzez hitz ulertzen. Bi teknika horiek, esan bezala, landuko ditugu programazio honetan. Eta horrekin batera, landuko ditugu ere beste hainbat ariketa, justo, hoxe,